Arriben bada ermitatxo bat Santa Agedari dedikatutakoa. Eta urtero ospatzen da bereziki, Arriben baino Atailuko terreno ondago, Atailuko kanposantun ondoan, baino Arribeko ermite da. Eta urtero ospatzen da Santa Ageda modu berezian. Azkeneko urtetan meza izan du da elizen, eta gero amaiketako ederra. Aurtengoan ere meza elizen izango da, Santa Agedana, baino amaiketakorik gabe osasun egoera dela eta. Eta gaur egun Santa Ageda ere elizen dago.